Kaixo, hemen gaude horretako gazte bulkada egunean, eta gaurko egitaragoa izango dugu oraintxe bertan ekitaldi hasiko da, astera doa, beti bezala bendaran du, baina hasiko gea. Gero bazkarila, gero kontzertuak izango ditugu hemen, eta gero elektrotxaranga. Eta hemen gaude gazte bulkada berrien indartze prozesuan. Aupa! Zema sagardo irekitzen aizazte? Oengoz, amabos bat, hola. Holako bat. Bakarrik? Bai, oengoz, bai, gehiago ez diteman. Irikitzeko katxarro bakarra gau eta gehiago ez dematen. Zertan zabiltzate? Hementxe. Zesua ezin piztu o? Ez, piztu dugu, binoen gehiagi dago. Ez gaituzten maite, ez gaituzten maite. Zue jungo zarete? Nora? Topagunera? Bai. Lemoan da urten? Bai. Egun ez da? Bai. Ondo. Zerrutan da. Zerrutan da, tanu. Kaixo, topagunera juteko asmorik aldakazute? Adinik ja ez dakau hortarako, ja, sentitzu dut. Zer? Adinik ez dakagula hortarako. Nora adinik ez dakagula hortako, oieko antxo bertan esan dute eta jutekotan. Haiek eukiko dutelako furgonetan bat prestatua, karabatan bat, bilogu. Eta nola jungo zarete? Nola jungo gara, noa ez dugu pentsatu. Talonun? Lo, kanpin den ez? Kanpin dendan. Ose. Kanpin dendan. Topagunera juteko asmorik aldakagu? Ja, bai. Bueno, Eta lonun egingo dugu? igual furgonetan, ez dakit, ikusiko dugu. Furgoneta zema goaz, bost! Kanpin denda bat, gauzak aldatzen ari dira uste dut, ez dakit bakoitzak bere balorazioak egitea. Topagunera jungo algera urten? Ba ez, gu ja... Eta jutekotan, lonun egingo genuke. Alaba jungo da, alaba bai. Topagunera jungo algera urten. Ezin lana minon nahi bai, kriston topagunea data. Oso ondo, eta jutekotan, lonun? Lonun, karabanan, Ba, ja... edo bestela kanpinean, jende guztiak inkriston giruan. Alegia, karabana eta kanpinan arteko zea dakazute. Bai, ai pike. A ver, si nos dejan un hueco. Horretaz ez du pentsatu, baina zer egiten dezu mikro batekin? Todos fichaos. Topaguneak bai, baina ontzen bat mendi martxa egin ditugu. Hasierakoa, lehenengoa, bigarrena, zira bostola. Hasieran etxarri, gero muga gainditzen, gero zaldibi, gero lorrio. Hoi memoria dakazuna. Mendi martxo bakarra izan da, oi hartzuko topagunea jo nintzainean. Mendiko oi hartzune. Mendi martxaren bat indugu? Gazte mendi martxen bat? Ez, mendi martxek ez, oso nekagarria ez da, eta gu alper xamarra gea hortako. Kaixo berriz ere, hementxe gaude horietako bulkada egunean, bazkaldu dugu, eta desmontatu dugu, kafi hartu dugu eta erki gaude. Eta bueno, hementxe gaude horietako belaunaldi ezberdinetako ordezkariekin, Aizea eta Aitor, eta galdera bat egingo dizuet. Zer da zuentzako bulkada berriak? Bulkada berriak 40 urte hauetan lanean ibili den gazten jarraipena egingo duten belaunaldi berriak izango dira, eta niretzat etorkizuna eta indarra
eta hori belaunaldi berri bat, ez? Etorriko dena irabaztea, ez dakit. Ni bai ados aizeakin, beretako etorkizuna, baina niretzako igual oraina, ez? Da pixkat haiek eta beste 40 urte betan egindako borroka egin duten guztien testigo hartuko duten horiek izango dira, ez? Bulkada berri horiek, eta kasu honetan nerekin batera borrokan hasiko direnak, ez? Nerekin batera borrokan hasiko diren horiek, dira bulkada berriak, ez? Kaixo! Zergatik atera nahi duzu topatu? Nun? Bueno, hementxo haintxe bertan gaude, kontzertuak hasiko dira, egunarekin jarraituko dugu, baina bueno, guk hurrengo herriari utziko diogu lekukoa, topagunean ikusiko dugu elkar, eta askatasun bulkadak independentziara.